Bueno, handi etorri da goizeko sortetateetan. Eni junez mendia, eta goitzit horrenez menditikan, eta orduan behar jondatxa da bazaltza, eta zementzako prestazioa baskareia, eta berriro behar gotxotu dara aldu, eta ni berriro jonez bazaltza. Behatzi garrena, zenbaki, eta sortetateetan etorria. A ber. Marrak inguru hola. Eskolak apuntekin ozertza duten. Bai, gero esamin haukau. Ara, gero esamin haukazio gaina. Rekuperazioa gainaz. Guaintxe bertan etorri naiz, bai. Ikusi zuen hau dena? Bueno, banekin horre jendea egongo zala, eta beste urtetan ere etortzen naiz, osea que asumido. Ni ordutan, 12. Eta sistema politie, baino eman due paper batzuk, eta nahi tokatzen zait 130. Eta honen behar hemen irikitze arte, lauetan irikiko ie, eta hemen ingo jo. Gazte bat juntau duan itxea, eta karri du tikitak, tendu numeratu, teni daukat hemen gaur eta bazpare. Bai, hobeto. Bestela jendeako latitea eta hola, eta orduan, ez dauka grazia horrek. Bai, nahi eman diate zenbaki bat, eta bazparez naiz etxea jungo. Ez dakite, gero etorretzen ba naiz, igual ez dakite, errespetatuko duten oe zenbakia. Eta zeatik, olako, ez dakit, afizioa? Bizita, ez dakit. Ni uste afizioa zango bala. Urtero betetzea, osea que... Urteroko zerbait tradizioa bezala. Bestela txaldetan barraketa o lokalea eta hola behintzat egune bai aprobetxatze dugu, zezen eta juten. Betidanik izan naiz ezen eta txikitatik orduan, segitzen dut. Baina nire amai asko gustatzen zaio eta behagatik eta egoatzen naizen bene, bestela, igual enitzak egeatuko alako fila itxoiten, baina, beha oso guztua jutea eta... Ni ingono kire bezala gutzi dena. Kizton giroa bezala xe. Da baina, guain ruidoak egitzea tristea, gukutzea txarra egita, triste egitzea, netzako, nire egitzi bedek. Alde batetik hobeto txarangakin sartzea, zeba lehen urten sosoa izan zen txarangana, zetzeo inorta hola. Baina beste alde batetik hobeto, zeba gu gaude hemen kola etxe egiten entradak erosteko eta beraiek ez. Arriskutsua da, jende gehiagik da ota. Pena hundikin gaude horregatik, hoi kendu dutenen, ambiente guztia galdu inda. Baina, ulertu behar da.